Baionan ezkerreko taldeak batzen dituen Baiona mugimenduan izeneko zerrendak neurri berritzailea jarriko du martxan. Zozketa bidez herritarrak hautatu eta euren zerrendetan joateko sistema hain zuzen. Lehen aldia da iparraldean horrelako desmartxa bat egingo dela. Arratsaldeon ikusentzuleok, gaurko saioan Baiona mugimenduan zerrenda aipatzeaz gain Sorgina banintz dokumentala aurkeztuko digu Aitor Zabaleta lankideak. Ongi etorri iparraldearen orenera. Politika egiteko molde berri aldarrikatzen dute Baiona mugimenduan taldeko kideek eta besteak beste datozen udal hauteskundeetan aurkeztuko duten zerrendan herritar guztientzat tokia txiki nahi dute, zozketa bidez herritarrak hautatu eta horiei euren listago zerrendan batzeko proposamen zuzena eginez, etorkizuneko hautetsi edo lantaldeetako kide aktibo bilakatu zain zuzen. Zerbaiten berri egitea, horrek nahi du leku batzu utxik usten ditugu momentuan, zozketan tiratzen ditugu jende batzu, eta joiten gira, zozketan tiratuak izanen diren jende horien ikusterat, eta aurkezten diegu gure desmartxa, eta proposatzen diegu zerrendan parte hartzea, osoki. Abstentzio nagusi den auzoetara joanen dira batik bat, zozketa eginen dute biztanle guztien artean eta ateratzen direnak ikustera joanen dira, atezate banan-banan, elkarrekin lan egitea proposatuz. Joan diren hauteskundeetan, azken municipalietan, abstentzioa bizike azkarra izan zela, horrek nahi du erdiak du bakarrik parte hartzen, hiriko hauteskundeetan. Hautetxeak engaiatzen direla, beren interesaren alde eta dena, eta konfiantza galtzen dute, horrek nahi du, konfiantza galtzen bali badute, demokrazia dela ahultzen. Eta nekez hauku zinez egitea deus gertatzen ez baliz bezala. Gaur egun, herritarrak politikatik oso urrun daudela diote eta horrek abstentziora edo mezu populistak bozkatzera eramaten dituela. Horregatik, jada Angulema bezalako hirietan martxan jarri den sistema parte hartzailearekin hasiko dira. Baiona mugimenduan ezkerreko taldeak biltzen dituen zerrenda honetan, 45 gordeko dituzte era horretan hautatutako hautagaientzat. Kontakizunaren deseraikuntza, ideia mundiala. Ni Sorgina banaiz, Asisko Urmenetaren azken dokumental lana Euskal Herrian barna jada ikusgai dugu. 16. mendean garatu zen ametsgaizto horren gibelean benetan zer dagoen mahai gaineratzea xede duen lana, Urmenetak berak dion bezala ez ezer berria aurkitu dutelako, baina bai, egin oiez diren loturak egiten dituztelako bertan. Zendako adibidez, Leon Aranibar, agertzen den historia liburuetan, ari garelarik Sorgina izaz, eta berak komisario inkizitoriala da, Urdazubiko abadeburu, berak piztu du sua, gero Logroñon, erretzeko Zugarramurdiarrak. Eta historia liburuetan, ari baldin magara irakurtzen, momentu hartan Felipe Bigarrena Espainiakoak nola eraikitzen ari den zitadela nafartarrak ongi menpean atxikitzeko, eta nola Pirineo bilakatu den frontera gauetik goizera, eta nola ari den espioitza sare bat edatzen Nafarroa okupatuan, eta ora agertzen zaigu berriz ere Leon Aranibar, espainolek Nafarroan duten espioitza zerbitzu buru. Eta neork ez du loturarik egiten Aranibar inkizidore eta Aranibar espioi, nik lotura hori egiten dut. Orduan, liburu atera genuen, gure lan hipotesia plazaratzeko, baina gero dokumentalean pensatu dugu zendako ez eman hipotesi hori, ez ja ene ahotan, baina adituen ahotan. Eta horretik joan gara jende horrenganatan. Eretako ederra da entzutea, Michel Zancarini Fournel bezalako bat, edo Sophie Udard, edo William Monter, hori nola esplikatzen ari diren, azken batean inkisizioak plantan ezarritzuna izan zela kolonialismoaren sistema perfektoa Euskal Herrian, edo nola momentu hartan Delankrek eta Espainetek ezarri zuten hemen ordena zen orden polizial eta poliziakoa. Lankreren sokaz torturatua, jazarririk bazen.
Europa modernoaz ari gara, momentu hortan ari dire ezartzen oraiko oinarriak. Beraz, autoritarismoa, mugen militarizazioa, hizkuntza armatuak eta desarmatuak beren arteko harremana, tortura bitarteko gisa lekukotasun falsuak eta lortzeko, eta bar. Eta hori guztia ematen ari da, sortzen ari da orduan. Eta orduan hor, prozesu historiko bat eman zena, 16. mendean hasi eta bukatua oso berandu, eta izan zen sorginkeri kolektiboa. Hori izan zen asmaketa bat Europako elite intelektual batek beren zapeletik ateraia, hainbertze jendearen kontra jotzeko aitzakia. Horren, lehenbiziko aldiz, asmatzen da deabruak, desu ikusteko ez duena sorginarekin, ez mitologikoa, ez soziolaboralarekin, deabrua elkartu dute sorginaren irudiarekin. Eta horren, asmatute sorgine galaria, asmatute sorginak elkartzen direla, eta asmatute ja sorgina ez da delako hori hanbizidena eta laguntzen gaituena, baina sorgina izaten alda, hau, zu, ni, denak, familia osoak, herriak, eta bar. Horren, ernazimendutik arat, sorginkeria konsideratua da krimen nagusi gisa jainkoaren kontra. Eta hain larria baita, nun akusatuak ez baitu abokatuaren beharrik. Eta ez inolako laguntzarik ere. Eta azken batean sorgina da erditik kendu nahi duena deshumanizatzeko hitza. Gero eginen dute terrorismoarekin gauza bera, terroristarekin, edo gero islamistarekin, edo gero eta beldurra izua edarazi jendartean errateko hauek egiten nahi dire hau eta hau eta hau. Uste duguna, baina hainitzez ankerragot, krudelago, bortitzago, gorrago izan da. Nik horretik pena dut fikzio bat egiten den bakotxan, hemen herri honetan, urtero ateratzen bitire filmak, liburuak, novelak, dokumentalak, erakusketak, komikiak, gaiaren inguruan. Zendako ez da hartzen egia, eta egia eixe beldurgarriagoa da kontatzen duten edo zein fikzio baino. Gure ospakizunetan, gure plazetan, sorgina nola agertzen da, zergatik irudi hori emakume zahar, itxusi, erraz gainean gaiztoa, nondik dator. Eta arraspolita da, zeren gure dokumentalean, sobera salatu nahi gabe, ibili gara Ziburun, sorgin gauan, ibili gara Akelarrean, Hernanin, ibili gara Bidankozeko sorgin jaustean, eta herri horietan filmatu dugu egiten dutena, epaitu nahi gabe. Eta baita ere filmatu ditugu bertzeleku batzuetan deseraikitzen ari den festa bat. Ospakizun egin dezagun, baina zendako ez itzuli jendeari duintasuna eta kendu zieten memoria bera ere bai ez. Eta diez, Anotzibarren edo Senperen edo Zugarramurdin lekukotasunak bildu ditugu nola segitzen aldugun sorginaren inguruan solasean, baina ja bestelako irudi bat, duinago emateko. Asko maite dugu bertsoaren saltsa, saio eder bat dator beraz ongi pasa. Bertsularien lagunak elkarteak antolatuta, haizea datorre ekimenak bertsolari gaztei plazan kantatzeko aukera ematen die. Ikusentzuleok Hendaiako Enbata gaztetxean iragandako saioaren irudiekin agurtuko dugu gaurko saioa. Bihar arte! Eta pajandan bertsoa dezagun aldan, modernizatzea araizea da.